Lehenengo frasien bez, eskutuko mozorrotu. Vale, va. Kaixo kuadrilla! Kaixo! Nire urteko garai gustukoena iritsi da, ane. Ze, nahi gure reportariaren garaia? Bueno, vale, hori ere bai, nebukai minutu bat joku bat. Oh, challenge-a. Kimetz kalaskerra. Eta gonbidatua. Norda? Inigo Aramburu! Bera, moda estilista da, eta ni oso urdurinago. Baina ere gehiago, ane. Iritsi da, nire urteko momenturik gustukoena. Inauteriak. Zena da, bai. Ez aizu iruditzen itzela urtean behin zure pertsonaia gogokoenaz mozorrotzea eta beste pertsona baten bilakatzen zarela? Bai, baina guaiago izango litzateke nahi dugun momentuan mozorrotzea. Hombre, ja noski baiet, baina hori ez dago hain hondik ikusia, ane. Azte buruan topera eta astelenean berriro pertsona aspergarriak izatera. Ha, hori zu izango zara, baina ni ez. Zertan mozorrotuko gara? Hala! Claro, hombre, gauza pilo bat, eta hor jauzin Hala, zenbat gauza. Bai. Baina, ados joan bergara, ez dakizu hori dela inauterien alderdi txarrena. Zer? Nik nahiago dut nire kauz joan eta listo. Ane, elkarrekin, tia ikusi egiten di. Ari, zuri superheroiak gustatzen zaizkizu. Bueno, ane, guazen biloi gustatzen zaigun zerbait bilatzera, ez dakit. Hippies. Hori oso aspergarria eta gainera modaz pasatu dago. Eta Luffy eta Namiz bagoaz? Ez dakit, pentsatu dezakegu pelikula mitikoren bat. Inside Out. Bai, hori Inside Out, bai. Nik puestasuna izango naiz. Oso ondo dagoan, zure desioak helaraztea eta bla, baina agian jakin barko dugu nik ere zer nahi dudan, ezta? Eta zer nahi duzuzuk? Postasuna. Pues oragarri. Ja. Beste zerbaitetan pentsatu beharko dugu, ezta? Hemengo zerbait. Hemen zer, Euskal Herrikoa? Bai, bertakoa. Beti zupeiak. Uste dut nahiak erreportaje oso txulo bat daukala eta agian bertatik inspiratu gaitezke zertxo bait, ezta? Aurrera bideoa. Ze oso gaizki gabizen pentsatzen. Kaixo bikote, inauteriak ere guretzeko iritsi dira. Eta gaurko erronka mozorro perfektua topatzea izango da, Angela Lopezekin. Ni esker, naia bazen garaia, ja notartzeko, zen mozorro denda batera joango gara, ez da? Ai, Angela, ez. Mertzeria batera joango gara, aritza mertzeriara. Eta bertako tela, apaingarri eta edozein gauzekin, zer egiten dugu? Enga, guazen? Guazen. Guazen, ba. Bueno, hemen tela pila bat ditugula ikusten du. Bai, nik ikusten dut bat, perfecto zuretzat, begira. Begira. Ez dakit zergatik esaten duzun, Angela, ez dakit zergatik. Begira, hau sorginarena da, baina zuretzako sorginarena. Hola, kapa bat bezala jartzen badi badezu. Bueno, rela guapa. Txoin. Kontuz. Eta nola nahi duzu jartzea soineko? Hau zer ditugu honekin mozten dugu edo zer. Pero eske hori... Naia, hori jartzeko. Esaten nuen? Ni gustatzen zait. Hori, ma. Vamos, Naia. Perfecto. Zein da zure inspirazioa gaurko mozorrorako, Angelas? Erreala. Hau buruan jartzen baduzu? Inoiz baino eleganteago egongo zarela. Igo egingo naiz. Venga. Ez bota, ez izan alaitz eta ez egin maltzurkeria Bueno, dikia, eta zuixo eta ez izan nora eta ez izan peta. Aia, itxaron konduze. Hala, hartu. Genean ondo eramango gara, Baina, segurretik ez hartu, neska. Buelta man! A ver, Hau naia barrutik edo horrela kanpotik. Kanpotik asko zobeto. Kanpotik. Bueno, ez dakit inauterietarako gauden prest, baina ziur nago prest gaudela irabazi arte makusin astero ikusteko. Hori da, bai, ez galdu, Eta ni datorren astean aldatuago itzuliko nez. Espero du, saltxa gehiagorekin, beti bezala. Muxu bat, eta aio! Agur! Aritz, nola deitzen ziren hau eramaten zuten pertsonaia? Baina reparazi galdez. Deitu jozu. Idatziko dio badez. Idatzi, eta ez jozu bai zerretik ez datorren. Hori. Superjatorra gara. Hau eramaten dute mielotxin eta txatxoek eramaten dute. Bai? Bai. Mielotzik pertsonaia gaiztoa zen. Oh, yeah. Gure gustatzen zaizkigolako pertsonaia zitalak. Baina bakien zer pasatzen den mielotxinekin? Zer? Inauteria maieran erregiz. Ui, agian ez, zatzo beto. Eta pertsonaia zalatzen baduguan, Berriz? pentsatut agian joaldun izan gaitezkela. Horren hortzu ziren? Joalduna, ganezan pantzarrak. Atzean, joareak, kloklon, usatzeko espiritu bat. Bai, begira, instrumentu horriekin zarata egitea nahiko kalaska da, Nahiko kalaska da, bai. Bueno, joan elementu berrien bila, gainera, neburen txanda dela. Egia, nebu, minutu bat, joku bat, bale? Orain nator, bale? Eta hori, bai, egia. A ber, ikuste zuen mozorrokin etzaztela ados jartzen lasai. Zuek gehiago liatzera nator. Adi, bagoa zela.
gazteuntako bideojokoa Eurotrack Simulator da. Simulazio generokoa. Bideojokoa euskaraz duzu eskuragarri. Imaginatu duzu noizbait gurpil desente dituen eta superpolita den kamioi erraldoi baten jaunta jabe izatea. Bai, kamioilariz mozorratzea eta zure kamioi propioa edukitza eta gidatzea. Aspergarria, ez da? Aspergarria? Kamioia kargatu arrankatu irratia jarrita. Kilometroak egitera. Inoiz ez da divertigarria izan errepideetan ibiltzea. Kamiolari baten antzera ibiliko gara berdin-berdin. Beraiek egunerokotasunan egiten dituzten gauza guzti horiek egiten. Entrega azkarrak, semaforoak, eguraldi aldaketak, aurreratzea, kargamentu erraldoiak, peajeak. Gure kamioiko iluna apaintzeko eta polit jartzeko irrikaz egongo gara. Dena atsegina, divertigarria eta disfrutagarria dirudi. Aparkatzeko momentua iristen den arte. Nola parkatuko ez monstru hau? Jun pentsatzen zuen kamioian izena, etzazte da mutuko. Aritz, ziurrando gabiltzala? Bai, fijo, esne beltzaren kontzertu baten ikusi nuen. Guk alduguna egingo dugu, helburua ondo pasatzea da. Nik aurreko mozorrekin izan dudan esperientzekin eta gero... Esperientzia txarrala? Bueno, detarik. Egin ezakegu mozorro txarren zerrenda. Venga, ba, ni behin mozoratu nintzen mexikarrez, baina nintzen oso gaztea. Eta hori ez dago. Eta txinatarrez Ez, eta ez. beltzez. Hori ere ez. Ni behin mazarratu nintzen flamenkoz, baina ez flamenko jole, ez flamenko animalia. Bai. Horrela? Eta euria zizen, eta luma guztia Normal, eta niri geratu zaio gero horrela egitearen gauza, claro. Eta usaintzen zuen Aritz lumek guztita euriagatik, usain txarra. Edo ardiz jantzen direnak, zu inoiz jantzen zara Horrela, ardiz algodoiz. Ah, bai, Pegauta. bai. Inoiz ikusi duzu hori? Ni jo nintzen Hori oso orduan. arriskutsua da hori ez egin. Nik kuadrilla guztiarekin. Eh. Joaten ginen, danek batera eta azten ginen. Badakit Alde zer- batera. Sus, eta Vale. alde batera. Baki zergaitik ez? Zergatik. Ze erreal da. Bueno, gure alde pribatua o publiko eginda gero nik uste dut nire challengearen txanda iritsi dela. Bai. Hauzi zaitzen. Aritz, bueno, gutxienez, hauzo lotzatik, ez, gure lotzatik hauzo lotzara. Hauzo lotxa desde logo ez dakit, emango dugu agian pixka bat. Kaixo kuadrilla, gaur emoiak ekarri ditut denok elkarrekin ondo pasatzeko. Animatzen zarete, Guazen ikusten. Norekin nago? Eni oier, Amane. No, norekin nago gaur? Lur, Naia. Zein da gehien erabiltzen duzuen emoia? Kalabera bat. Zer momentutan erabiltzen duzuen burezurra? Zerbait gaizki dagonean. Ah, claro, hilda nago, tal. Zuena. Musuena? Bat. Bihotza. Bihotza? Bai, ze polita. Nirekin jolasteko prest zaudete? Bai. Guztiak asmatuko dituzue? Ez da, bueno, ikusiko dugu. Lehengoarekin goaz. Hau bai. Bai. Ikusi mendizaleak. Ikusi mendizaleak paso eta zela hurrengoa. Hau bai. Paris, yes, Paris, ok, Pariseko... Paristik, musikara! Paristik datorren artista bat naiz distik datorren oso Paristik datorren artista. Hurrengoa. Hau zailagoa da, Kodrilo. Ah, bai, horti da. No. Eta ratoia. Kokodriloa, Hori ez da, beste bada. kokodrilo, Bi. arratoi txiki, Ki, hartzai, ardi, ardi, han zeuden kokodrilo eta tximua. Itxasontzi batean. Hurbil dago. Hau. isilik, Dago gaia barrenian, ontzi txuri polit bat. Zergaitik oso ondo. Zuk uste duzu mozortuta etorriko dela gure gonbidatua? Bai. Ez dakit. Ez dakizu? Hongara ikustera? Jaldun. Bakizu zanpatzera zena dituten? Zela, horrela, kleito. Ditute. Inauteriak eta moda izango ditugu gaurkoan kalaskan, Inigo Aranbururekin ongi etorri Inigo! Eskerrik asko pareja, plazer bat hemen izaten. Plazerra gurea. Inigo moda estilista da eta Maren, Eider eta Imarzetaren estilismoetan parte hartu du. Azken aldian, topera ikusi zaitugu TikToken edukia sortzen eta galdetu nahi dizugu nondik atera den hau. Nik oso argi neukan euskeraz
hor bagendukela TikToken huts bat bete beharrekoa. Eta lehengusu batekan animau minun, eta esan zian inigo, venga, hasi. Eta nolakoa izan da euskal artistekin lan egitea euren estilismoetan? Jo, egia esan esperientzi zoragarri izan da, hasi nintzen Eiderrekin, behalazkautarra da. Bueno, Eiderrekin beti izan detor tirabira moduko bat, bea, bueno, minimalistagoa da. Gustatuko litzezuke ausartoka izatea. Bain, Eiderri esaten dut ez dakit mabeki beharra dukete, baina Eider... Pixka gixo sartu beharra duko, bale? Zeona. Aimarrekin adibidez lan indetenen, beti bia libre utzi dit, Marenek estilo hipnotikoa dauke. Musu potolo bat. Musu bat da, eta gore euskal artistak. Sentitu duzu inoiz Laskoako zara eta hain herri txiki baten iritziek zerbait eragin dizutela zuri edo... Bai, behidatuk egia esan jasotzen ditut, baino maitasunezko behidatuk izaten dira. Bai, Lazkaun babestu sentitzen naiz, Lazkauk beti inspiratu nau, baino positiboki. Eta zer esango zenuke gure estilismoetaz? Put your hand under bai, Altxatuko gara. Altxatzak ez, favorez, perakutsi. Bueno, galdera komprometitu da. Zuk bota! Ja urduri, ea zer esango duen. Babek dane, egi esan da, oain tendentzie da galtzak gonakin erabiltzea, eta asko gustatzen zaiten moda bat da. Baina? Belarritakokin arazotxo bat dauket, aritz asko gustatzen zait, nola? Gustatzen zaizu? Bai, galtzatatik hasita, bueno, oro har. Ez monokromatiko gaur, como beige. Bai. Bale, Inigo, beti izaten dugu kalean galderatxoren bat edo egiten dutela gure jarraitzaiek. Ikusiko dugu? Bai, aurrera. Kaleko ziri tribuk dauka moda gustu honena? Ui! Zer? Galdera hona da. Oso galdera hona da, eta nik erantzune oso argi dauken. Bai, bota, beldur barik. Astero. Ostegunetan, pelukeria juten dien amonak, kardatu egin, 20 kilolaka. Hoi ikusten detenen, netzako da... Bueno, eta kalera joango gara berriro, beste galdera bat daukagulako zuretzat. Gaztea sarietako alfombra gorrira eramateko lukentzat gomendioak nahi ditugu. Bueno, nik bi pertsona jantzi behar ditut gaztea saritak. Orduan, badakit bi horiek ondo jongo digela. Ander Rovira aktorea eta Aimar Zeta jantziko ditut, bai. Orduan, ondo jongo dira. Ez dut ikusi nahi, nik lentejuelakin arazoa dauket. Bai? Bai, ezin dut lentejuelakin. Ai, eta nidan abrilli. Lentejuelakin eta... zerbait. Eta... Zerbai. Claro. Galdera ona, euskal diseinatzaiek. Abeslari bikainek eta artista bikainek dauztu eta berdinek gertatzen da diseinatzaiekin. Moda hitz egin dugu, inauteriak ere badira, orduan guazen mozorrei buruz hitz egitera, eta kalean badute zerbait esateko. Bueno, niri inauteritan mozorratzea gustatzen zait, eta gainera dantzatzen dut inauteritan mozorratua. Tolosan eda, egun berezietan mozorratzea superguai dagola. Ni inauteritan bakarrik ez mozorratuko nintzake, lotxa asko ematen dit. Niri gehienetan inauteritan bai gustatzen zait mozorratzea, baina nire eguneroko bizitan ez. Mozorroak. Nire gustatuko litzaidake jendea gehiago usertzea eta nahi duena jartzea, Mozorroekin? une oro. Bai. Oain dela 2 urte mozorrotu nintzen princesa Diana Boron, bai, Lady Dini buruz, bai. Eta, egia esan, osagezi daunik esate baino, oso ondo zen disfraza. Pena handiz, baina Juan Barrera daukagu, baina oraindik etxera ez. Ze kimetzen txanda da. Jolasaren txanda, bai? Prest daude? Prest daude. Animo ba! Kaixo nire kalasker maiteak. Pixka bat urduri nago egia esan, zenik ez dut gehiagi pentsatu gaurko outfita, eta kritikatzen aritu zareten nota jartzen, beraz pixka bat. Oso ondo ez da, Inigo. Oso guapo. Bueno, outfita ez dakit, baina jolasa oso polita eta kuriosoa ekarri dut gaurkoa. Inigok bai, jolastuko du, noski baietz, baina zuetako bat aukeratu egin beharko dugu. Horri! Begira! Sorteoan Inigo. Karrik asko, beharko deu. Bakoitzak toaia bana izango duzuen, ez dakize kolore nahiago duzuen, eta zuen artean kateatu egin beharko duzuen. Hori da, toaiaren mutur bakoitzan eskua jarri eta ezin duzue toaia soltatu. Gorputz mugimendu espresioaren bitartez, askatu egin beharko duzuen. 3, 2, 1... Zer leleko? Asizu. A ber, zain txamarra egiten ari zarelako. Korapilatzen ari zarete. Xoin. A ber. Eskuiko hanka adibidez. Eskuiko hanka? Toia arroxaren gainetik, morearen gainetik. Eskuiko hanka.
Horrela. Badirudi baiet, ez da? Inigo, zuk ere hankaren bat mugitu behar duzu, ezin du dena hanek egin. Oso hanka luzea naiz. Horregatik ni ere bai ulertzen zaituz, baina... Beste baita. Hori, beste bat. Ja. Zenuen baiet. A ber, Maiteak, denbora gastatzen ari da, Ja, baizak. Adibidez, probatu hanketatik pasatzea, biak, txetxi bera eta biak pasa hanketatik, bai, Horrela, adibidez. bat eta bi. Eta pasa orain biak atzetik, edo ez dakipa. Eta berriro bat. Eta guztietatik, eta venga. Bueno, ez ikusiarena egingo dut eta garaipena eta zorionak emango dizkizuen lortu duzu, Eta jakin nahi dugu etxean ere lortu duzuen, beraz, probatu eta bidali guri zuen bideotxoak. Oso pozik ikusiko dituguta. Zorionak bikote lortu duzue, trampak eginda baina lortu duzue. Ni ere trampazalea naiz ez zaituztet epaituko. Muxu, erraldoi bat eta ondo izan. Beste darte, agur! Iritsi gara beste behin saioaren amaierara, Inigo eskerrik asko etortzagaitik. Zuei gonbidapena. Zer modu egon zara? Jo, plazer bat izan da zuekin hemen izatea, eta itzultzea gustatuko litzaiak. Egunen baten... Nahi duzunean. Nahi duzu hori, ez da? Nahi duenean, deitu eta etorri. Eta gogoratu Inigo jarraitza zaretan, TikToken, Instagramen leku guztietan, baita Kalaska, Makusi, Aritz, Anepe, eta urrengora arte. Mua! Aio! Agur, agur!